Barkatu, baldak izan dagoen bidasoko gaika? Interneten begiratu dut eta legia karrikan dagoela ikusi dut, baina ez dakit non dagoen. Zertzoa, zuzena ematera? Bai. Ba, horbe ez zabeza, ni orain txemara, guazen. Ah, bale. Nik AEK-arekin erosketak euskaraz egitea lortu dut. Kaixo, aiba, ongita zu, zer Oso ondo. Bai, oso ondo. Zer mozu porretan? Ba, ondo, bokatu gaia, baina etorri behar dugu, ba. Ongita zu, non egon zara? Ni, gurasoen herria egon naiz. Ondo baitare? Ondo, oso ondo. Ederki, bale, ba. Gauza bat. Bai? Bihar, afari bat antolatu dugu. Nahi duzu etorri? Elkartean, sotxeko diotan. Bai, naiz. Batera hona da zerbait? Ez, Ez? Ba, biharkatuko da. Bale, baiale, venga. Bueno, agur, bihar arte, agur. Konfidantza. Gure hizkuntza zein den ezagutzea eta lanean erabiltzea. Ondo pasatzea. Komunikatzea. Gironean euskaraz gozatzea. Aurrekin euskaraz jolastea. Euskaraz komunikatzea, nire ametsa zen eta lortu du.